Covidaren datuak larriak izaten jarraitzen dute. Azken 2 asteetan 60 positibo inguru egon dira Lekiton. Indarkeria matxistaren kasuak uste duguna baino gertuago daude. Iaz 17 emakumek jasan zituzten Lekiton. 3. aldiz, ostalaritza establezimenduentzako diru laguntzak aterako dira, onuradunek 550 euro jaso halko dituztelarik. Elikagaiak herritarren artean banatzeko boluntarioak bilatzen dira. Asteburuan giro nahasia espero dugu itsaso denborale baten ondorioz. Covidaren datuak larriak izaten jarraitzen dute Lekiton. Azken 14 egunetako intzidentzia tasaren igoera geldotu bada ere, positibo kopurua oso altu mantentzen da. Azken 2 asteetan 60 kutsatu inguru egon dira Osakidetzaren datuen arabera. Egoera hobeto ezagutzeko Lekitoko ambulatorioko arduradunarekin egon gara. Ongo momentuan egia esateko Lekitxo txarto dago eta problemi izaten da gero eta txarroa zela. Neurriak ipintzen ari gara, baina gero eta kasu gehiago ikusten ari gara. Eta hau izaten da ondorioa, gabonatik etortzen den ondorioa, baina landa guztiz be, kutsadura jarraitzen dira. Baina problemi izaten duguna kribauarekin izaten da, ez da oso efikasa izaten. Problemi da oso kasu gitxi harrapatzen ditugu, adibidez, Bermion egin dute 7.000 PCR hartzeko 20 kasu. Hori dela eta aldatu dugu apurtxu bat gure jokaera eta nahi eten dugune izaten da ikerkatu gehiago. Positibo bat egoten danean, 7 egun harinago egoten diezen positibo horreaz, egiten dugule izaten da gitxienez ikerkatu eta garrozko izaten bada PCR bat egin, PCR edo proba antigenika bat. Eta hori demostrau egin da askoz efikazago izaten dela kribau bat baino. Bakunazioarekin aurrera pausoak ematen jarraitzen dira. Atzo bertan ambulategiko langileek txertoa jaso zuten eta hurrengo hilabeteetan herritarren beste talde batzuetara ere helduko da gutxinaka. Bestalde, gune gorrian jarraitzen dugunez, konfinamendu perimetrala dagoela gogoratu behar dugu. Hau da, ezin gara Lekitoko eremutik irten edo sartu justifikatutako kasua baldin ez bada. Prebentzio gehiago eukitzera, etxean gehiago geratzera. Segurtasun neurrizak ondo hartu da eta soziedadian danok esku bat emon da danon hartin lortu lekeu. Noski baiet, kapazgarienak neurrizak eta hori beteteko. Hori dudari dago, akabo, pertsona razionala gaitzuk. Egiten baderaz badakiten hori bakotxe beren eskutan dago. Sukarra, estula, estarriko mina, aire faltaren sentsazioa edo usaimen galera izan ezkero, jarri lehenbailen Osakidetzarekin harremanetan eta jarraitu haien aholkuak. Neurri hauek gure onerako dira, birusaren kutsadura gehiago ez zabaltzeko. Gure erantzukizuna da hauek betetzea eta gure ingurukoen osasuna babestea. Egoera honek ez du betirako iraungo. Gure eskuetan dago ahalik eta azkarren igarotzea eta kutsatu gehiago ez egotea. Arduraz jokatu eta alde neurrian etxean geratu. Bestalde bihar bertan labia batuko da eta seguraski segurtasun neurri berriak emango dira ezagutzera. Beraz, adi egon beharko gara. Indarkeria matxista, fisikoa, psikologikoa zein sexuala, egungo gizarteak bizi duen gaitz larria da. Emakumea izateagatik gertatzen dena. Pentsatzen duguna baino hurbilago daude kasu hauek, gure senide, lagun, ezagun, hurbilekoek ere jasaten dute. Lekeitiok ere egoera hori bizi du, berez iaz 17 kasuren berri izan zuten ertzainak, Osakidetzak, arreta psikologikoak eta arreta juridikoak, eta horien artean 2 adin txikiko izan genituen. Arazoaren larritasuna agerian geratzen da kontutan hartzen baldin badugu, salatzen ez diren kasuak ere badaudela.
Indarkeria ez da soilik indarkeria pairatzen duten emakumeen edo neskatilen arazoa, guztion ardura da eta guztio jarrera aktiboa izan behar dugunen aurre eta salatu onartezinak ez diren jarrera guztiak. Pandemiaren eraginez, ostalaritza establezimenduen egoera benetan larria da. Taberna eta jatetxeek ateak itxi behar izan dituzte eta ondorioz galera handiak sortu zaizkie. Horri aurre egiteko, 3. aldiz Lekitoko udalak, Lea Artibai Garapen Agentziaren bitartez, ostalaritza establezimenduentzako diru laguntzak eskainiko ditu. Laguntza hauek eskatzeko epea zabalik egongo da alarma egoera bukatu arte, eta onuradunek 550 euro jaso ahalko dituzte. Informazio guztia leartibai.com orrialdean izango duzue. Diru laguntza hauetaz gain, establezimendu hauek itxita dauden bitartian ez dituzte udal tributuak ordaindu beharko. Eta terraza jartzea eta hauen tamaina handitzea ahalbidetuko da alarma egoerak iraun bitartian. Bizkaiko elikagaien bankuarekin elkarlanean, Lekitoko Uribarre Nabaroa Fundazioak eta Lekitoko udalak beharrizana duten herritarren artean elikagaiak banatzeko ardura daukate. Elikagaiak loteetan antolatzeko eta herritarren artean hauek banatzeko, voluntario izateko prest bazaude, deitu udaleko gizarte zerbitzuetara 946034100 zenbakira, edota idatzi korreo bat agurtzane@ongintza@lekeitio.eu helbidera. Bariku honetan Nogen taldearen kontzertua izan behar genuen Lekiton, baina COVID-aren edapena dela eta kontzertua atzeratzea erabaki da. Data berria ezagutzeko adi egon Lekitoko zinemazaleen sare sozialetan. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Eguraldia. Gaur egon mendebaldeko haizea zakar ibili da eguneko ordu askotan. 80 km/h haize boladak gaindituz. Goizean ateri egonda, baina eguerdian tantaren bat busti du. Bihar haizea oraindik zakar ibiliko da eta mendebaldera egin eta hezetasuna eta aire masa freskoa ekarriko dizkigu. Euria ugariagoa izango da eta temperatura jaitsiera nabarmena egunean zehar. Izan ere maksimoak goizaldean neurtuko dira. Zapatuan goizaldean trumoiak jo eta txingorra egin dezake kostaldean. Mendebaldeko haizeak gogor joko du goizean bolada oso gogorrekin, arratsaldean haizeak indarra galduko du. Temperatura maksimoak 10 gradu zentigraduren bueltan egongo dira. Adi itsasoan izan ere asko zakartuko da eta 5 eta 6 metro inguruko olatuak altzaraziko ditu. Domekan giro euritsuarekin jarraituko dugu. Zaparrada trumoitsuak eta txingorra izan genezake. Batez ere arratsalde partean eta haizea berri zakar ibiliko da bolada gogorrekin. Temperaturetan aldaketa gutxi, freskoak izaten jarraituko dute. Hurrengo astean hegoaldeko haizea indarra galduta itzuliko da eta giro lehorragoa eta epelagoa izango ditugu euri gutxirekin. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.